Goizean goiz irten dira Euskal Herritik Madrileran, sortu Ezker Abertzalearen alderdi berriaren sustatzaileak. Espainiako Gobernuko Barne Ministerioan alderdia erregistratzera. Berria telebistak haiekin egin du bidaia. Goizeko 5:30 aldera abiatu dira Arabatik, Lopidanako gasolindegitik, Iñaki Zabaletan, Karmele Agirre Gabiria, Maider Etxebarria, Zabir Artola eta Rakel Jauroso, sortuko bultzatzaileak. Eta Alex Maskei zinfeineko kidea izan dute bidelagun. Goizeko 8:00 hartu dute gosaria Bozegia zen, Madridik 100 kilometro pasatzora. Bake biderako pausu garrantzitsu baten aurrean gaudela aitortu dute itxaropentzuk. Bueno, Euskal Herriarentzat egun historiko izan dadin, horixe nahi genuke, etorkizun berria, gizarteak ilusio berria, eta Ezker Abertzaleek ere bere aukera eduki dezala, Euskal Herri demokratiko eta libre bat ere eraikitzen laguntzeko. Gu laguntzaile batzuk besterik ez gara. Guk lagundu, horren beste urteetan da Euskal Herrian elde lan egin dutenen lagundu pixka, besterik ez. Bakarrik esan nahi dut, nik onuntzan etorrela pentsatzen ere nintzen. Euskal Herriaren askatasun borroka hau noiz hasi zen da. Nire ustez, benetan esango dizute, 1512an Nafarroako erreinua Kastilak, odolez eta sarraskian konkistatu zuenean, orduntxe hasi zela gure garaiak ezagutzen duten borroka hau. Eta gero 19. mendean, eta gero orain 20. pasada, eta orain 21. Beraz, 1512tik onantza nolabait Euskal Herria bere askatasun berria bilatzen ari da. Benetan, nik uste dut eskubide osoa, legalitate osoa betetzen dugula, benetan legeztatuak izateko eskubide osoa eta arrazoi osoa dugu. Kontrako arrazoirik ezin dute justiziaren izenean aurkitu. Justizia aplikatzen badute, eta beraien Espainiko legeria ere, beraien legeria aplikatzen badute, ezin dute ilegalizatu alderdi hau. Inolaz ere ez. Orain, Estatuak berriz ere, bere legeria bihurritu, bere presioa oraindik ere legea hartzken muturrea pasa, eta urrengo zera batean sartu, orduan egin lezakete. Baina hori izango litzateke beren legea ere urratzean ere ustez. Azken finean, hau esaldi bat esan nahi dute, atzo pentsatzen egon nintzen horretaz. Orain guk estatutuak eta, alderdi honen estatutuak aurkeztu, eta epaileek epaituko dituzte estatutu hauek. Baina epaitzen duten momentuan, beraiek ere epaituak izaten ari dira. Gizarteak, Euskal Herriak, epaituko ditu epaileak epaitzen ari direnean. I think it's actually a very exciting time for the people in the Basque Country, and I do hope that the people in the Spanish government in particular respond positively to this. I think it's quite exciting, and I'm very pleased personally to be here and to be a part of this. Well, I think it's a very critically important step because it is this particular initiative really represents a move into the future, and I think I hope it is an historical moment. I believe it is, and I hope that it is seen by that, particularly by the Spanish government. I am hopeful because, in my experience in a process like this, certainly from the people that I've met here in the Basque Country, the people are committed to having a peaceful and democratic way forward, and they are making all efforts and taking very important steps to try to build a proper peace process, and I wish people here very well on that. Amarrak aldera heldu dira Madrilera. Barne Ministeriotik gertu dagoen kafetegi batean batu dira Bilbo Gruin demokraziaren eta giza eskubideen aldeko Europako abokatuen elkarteko presidentearekin. Azkar kafea hartu eta ministeriora abiatu dira. Atarian 70 bat kasetari zituzten zain, goizeko 9:00. Ahí, gracias. Vale. Juntaros.
Ikusmin handia piztu du Sortuk Madrilen ere, eta horren erakusle da prentzaurrekoan bildu den kazetari Andana. Zorrotzak eta batzutan gogorrak izan dira Sortuko sustatzaileekin. Halare, hauek prentzaurrekoaren ondoren pozik agertu dira gaur egindako urratsarekin. Ni pozik geratu naz, nik uste dut egin beharreko gauza bat inala, bai? Eta nik uste dut oso urratz garrantzitsu emun dugula, eta bueno, ni horko parte izatia, niotako oso posgarrezia. Titular baten bilatorri dira, baina bueno, guk garbi daukagu zentzu dien gure irizpidiak, eta horri utzi diogo. Prentzaurrekoa amaitu eta itzulerako bideari ekin dioten. Eguna gogorra izan da, eta etzera bueltatzeko irrikitan daudela aitortu duten. Lan handia dute horretik, horrengo asteetan alderdiaren egitura osatzen joango baitira.